Bidaide. Badira norbere gogoz abiatzen diren bideak. Badira halabeharrez abiatutakoak, bizitza duin baten alde. Badira itzulerarik ez duten bidaiak. Badira helmugak bainoago mugek ardaztutakoak. Gogoz bezainbeste halabeharrez ekin genion guk ere Euskal Herri askearen porturainoko bideari. Eta muga eta gorabehera guztiekin aurrera goaz. Bide horretan, bidaide gara hemen bizi eta lan egiten dugun guztiok. Gure amets, hizkuntza eta kultura. Bidaide elkarrekin goazelako, batera. Eta bidaide gogaide ere bagarelako. Ezen elkarrekin ibili ez ezik, Euskal Herria elkarrekin pentsatu eta eraiki nahi dugu. Bideak berak egingo baikaitu herri, egingo baikaitugu. Egunon, eta ongi etorri, eskerrik asko 2025ko Plaza Hutsa lepo betetzearren. Dakizuenez, Plaza Hutsa da urteroko herrigintzaren topagunea, eta urtengoan jatorri eta kultura aniztasuna hartu dugu gai nagusitzat. Orain solasaldi nagusian gaiaren oinarria edo orubea zehazten saiatuko gara, eta ondorengo azpi solasaldietan, hainbat ertzetatik gaiari begiratuko diogu. Eta hau esan da, solasaldi nagusia aurkeztuko dizuet, jatorri eta kultura aniztasunak Euskal Egitasmo Nazionalaren eraikuntzan izan beharreko tokiaz arituko gara, eta ezker independentismoak izan beharreko begiradak, egin beharra eta jorratuko dituzte, Xabi Iraola eta Olatz Egigurenek, sorturen herrigintzako lantaldeko kidek, egunon, Bikote? Egunon. Eta ez gatoz utxetik, dakizuen bezala, Bizpahiru urte daramatzagulako gai honen inguruan hausnartzen, hausnarketa prozesu kolektibo eta zabal bat egina dugu, eta horren emaitza da bidaide proposamenean jaso dugun edukia. Azken aste hilabeteetan, Euskal Herri luze zabalean 35 aurkezpen egin ditugu, eta 750 lagun inguru elkartu gara horietan, badakigu hemen zaudeten asko izan zaretela saio hauetan. Edukian sartu aurretik, ohar labur batzuk, batetik, orain jorratuko duguna irekia da nolabait, proposamen irekia, baina nahi dugu oroitaraztea, iazko nazio konferentzian, sorturen 7. nazio konferentzian, ebazpen bat onartu genuela eta nolabait oinarria bertan jaso genuela. Bestetik, ez dugu galdera erantzunetarako tarterik izango solasaldi nagusi honetan, bi arrazoigatik, batetik bidaideren aurkezpenetan landu ditugulako edo izan dugulako patxeadaz edukietan sakontzeko aukera, eta bestetik azpi solasaldietan ere izango dugulako horretarako aukera. Eta, dakizuen bezala denbora mugatua delako tamalez. Hemen ez da ezer hasi eta bukatuko, bidea egiten ari gara eta egiten jarraituko dugu, eta beti ere begirada eta oinarri hauetatik edo norabide honetan jarraitzeko konpromisoa dugu. Eta edukian sartu aurretik, azken bi ohartxo egitarauari lotutakoak, batetik azken orduko aldaketa txiki batzuk egin beharrean izan gara egitarauan, baina uste dugu goize borobila antolatu dugula, hori da gure esperantza, eta egitarauaren zehaztasunak karpetako esku horrietan dituzue, eta bigarren oharra, azkena, amaieran sorpresa txiki bat izango dugula, eta beraz, goiza ondo borobilduta joateko moduan izango garela. Hau esan da, edukian sartzen hasiko gara, eta, azken aldian migrazio prozesuez, migrazio prozesu berriez hitz egiten dugu. Xabi, zuretzako lehen galdera, zein da Euskal Herrian daukagun argazkia? Egunon danoi eta eskerrik asko, ona hurbiltzeagatik. Egia da, ilunpetan zaudetela eta ez zaituztegula ikusten, baina, impresioa ematen du pentsatzea iluntasunen atzean 500 persona zaudetela, beraz, ongi etorri eta eskerrik asko. Argazki oso bat egiteak luze joko luke eta ez daukagu hortarako denborarik, eta argazki osoa baino gehiago saiatuko nahi zuekin argazki horren gako nagusi batzuk edo ideia solte batzuk zuekin partekatzen, ez. Argazki hori labur bildu beharko bagenu, esango genuke, egungo Euskal Herria
inoizko askotarikoena dela jatorriari eta kulturari erreparatzen badiogu, ez? Eta hori nolabait justifikatzeko, bi datu botako dizkizuet, gehiago badira, baina bi datu gure ustez oinarrizkoak direnak, ez? Lehenengoa da, gaindegiaren 2018ko datu batzuen arabera, dagoeneko Euskal Herrian bizi garenetik 3tik 1 Euskal Herritik kanpo jaioa dela, eta bigarrena da, prospekzio guztien arabera, datozen 20-25 urtetan, urtero, 20-25.000 persona etorriko direla Euskal Herria bizitzera, ez? Beraz, horrek, ez, erakusten digu pixka bat, argazki horren dimensioa zein den, ez? Eta laburpen hori osatze aldera, esango nuke gaur egun, ziur asko migrazioaz baino, migrazioez hitz egin beharko genukela, eta beraz, pluralean hitz egin beharko genukela migrazioez hitz egiten dugunean, ez? Azken buruan, kapitalismoak sortutako beharrak dira gehien bat gaur egun migrazioak, eta guk beste askotan aipatu izan dugun bezala, zibilizazio krisia deituriko hori dago gaur egungo migrazio prozesu gehienen atzean, ez? Eta beraz, askotariko arrazoiak, zalantzari gabe, pobreziatik ihesi datorren migrazioa egon badago, gero ez da gehiago da, ez? Munduan edatzen ari diren gerra ezberdinetatik ihesi datozen migranteak ere, areagotzen ari da nabarmen klima larrialdiaren ondoriozko migrazioa ere, eta azkenik, Hego Euskal Herrian gutxienez, esanguratsuena dena edo, bada zaintza kate globalen ondoriozko migrazioa edo zaintza lanak nolabait betetzera datozen migranten nolabait multzoa edo, ez? Baina hori esan da, esan beharko genuke, askotan pentsarazi nahi denaren kontrara, migranteak ez diela multzo homogeneo bat. Alegia, askotariko ezaugarriak dituzten persona dira azken batean, ez? Behar, desira, ideologia, sinesmen, anitzak dituztenak, eta alderatuz aurreko mendean gure herria jaso zuen migrazioarekin, gaur egungo migrazioa bada jatorriz askoz ere urrunagokoa, eta gero hitz egingo dugun bezala, herritartasunen gaia eta paperen gaiak ere, pisu espezifiko bat, pisu handiago bat daukan migrazio ez hizketan ari gara, ez? Eta horren nahi bada, aniztasun horren edo maila batean segmentazio horren erakusleio edo bada lan mundua gaur egun, ez? Lan munduan oso modu nabarmenean ikusten da, nola segmentatutako edo askotarikoa den migrazio horrez ari garen, ez? Nabarmena da esan dudan bezala, zaintza lanak egitera nabarmenki emakumezkoak eta latinoamerikarrak datozen, eta aldiz nekazaritza lanetara edo nekazaritza munduan esaterako, herriberan esaterako edo Arabako mastietan, aldiz gizonezkoak eta Afrikarra dira nolabait gaientzen diren zerak ez. Beraz, momentu, behin txefiri entzun nion, maila baten oraingoz behintzat gure herriak egiten duena dela harrera instrumental bat, ez? Eta nolabait, horrek ere asko markatzen du momentu honetan argazki hori, ez? Eta azken ideia bat partekatzeko argazkirekin amaitzeko, esango nuke diferentzia nabarmenak daudela Hego Euskal Herriaren eta Ipar Euskal Herriaren artean, ez? Deskribatu dudan migrazio fenomeno hau edo ezaugarri hauek lotuagoa daude Hego Euskal Herriaren egoerari edo kakotx artean migrazio ekonomikoa deitu izan den hori dago, nolabait Hego Euskal Herriaren, ez? Hego Euskal Herria jasotzen duen migrazioaren atzean, eta aldiz Ipar Euskal Herrian momentu honetan nabarmentzekoena bada Frantziar estatutik barrutik datozen migranten fenomenoa. Beraz, diferentzia horrek ere ziur asko eragina izango du gerora, gaur hitz egingo dugu guzti horretan, ze estrategia, ze bide garatu nahi ditugun persona guzti horiek, gurekin batera proiektu nazional eta eskatzaile batera batzeko. Argazki askotarikoa aipatu diguzu, Xabi, desorekatua ere bai, zein da argazki horri eman beharreko erantzuna, eta jarri beharreko markoa, hain zuzen ere, markoa delako momentu honetan lehian dagoena, edo... Nik uste lehenik egoera honi edo realidade honi erantzun baikor bat eman nahi baldin badiogu, dimensioaz jabetu behar dugula, ez? Usteet, leheno eman dituan datuen argitara, biztakoa dela dimensioaren garrantzia zein den,
Baina esango nuke, barneratu behar dugula, ez garela ari nolabait eremu soil bati eragiten dion zerbait ez, edo askotan ez, gure artean esan ohi den bezala gai sektorial batez, ez. Bada, dagoeneko, gure herriko bizitza sozial, komunitario, instituzional, politiko, sindikal guztia zeharkatzen duen zerbait, eta beraz, gure hezkuntza sistema, gure euskalduntzea, borroka feminista, udalgintza, instituziogintza, sindikalgintza, oro har herrigintza guztia pentsatzen dugunean, nolabait begirada honek edo ikuspegi honek zeharkatu beharreko zerbait bezala ulertu behar dugu edo horrek bustitzen dituen zerbait bezala ulertu behar dugu. Adibidea jartzeagatik ezinezkoa da gaur egun adibidez berdintasun politikak ulertzea fenomeno errealitate honi edo errealitate hau kontuan izan gabe. Bestera batera esan da, gaur egun ja dagoeneko Euskal Herriak goitik bera zeharkatzen duen zerbait da, eta ondorioz gure ustez Euskal Herriaren eraikuntza eta eraldaketa prozesuak ere nahita nahi ez zeharkatu behar dituen zerbait da. Azken asteotan askotan errepikatu dugun bezala gure ustez egin batean realitate honi emango diogun erantzunak egingo gaitu hurrengo urte hauetan herri gisa, beraz, dimensio hortaz ari gara, Bigarrenik esango nuke, asmatu behar degula begiradarekin eta lubakiak non kokatzen ditugun horrekin asmatu behar dugula. Alegia, zailtasun ugari dituen prozesuaz ari gara, konplexutasun askotarikoak dituena, baina gure ustez, gure erronka bada, gure proiektu nazional eta eskatzaiera ahalik eta herritar gehien batzeko estrategiak eta bideak jorratzea. Euskal Herrian jaiotakoak izan, Euskal Herritik kanpo jaiotako personak izan, baina azken batean gure helburuak jarraitzen du izaten gure proiektu nazional eta eskatzaiera ahalik eta herritar gehien erakartzea. Beraz, lubakia ez da inolaz kanpokoak versus bertakoak, eta azken aldi honetan asko entzuten ari gara hori. Inolaz ere ezin gaitezke erratu lubakiak behar ez diren tokian jartzearekin. Uste dugu lubakia ez dela kanpokoak versus bertakoak, baizik eta lubakia dela proiektu nazional eta eskatzaile batera batu gaitezkenak eta batuko ez diren artean. Eta lubakia hor jarri ezkero, lubakiaren bi aldeetan egongo dira bertan jaiotakoak eta kanpoan jaiotakoak. Beraz, asmatu behar dugu begiradarekin eta behar diren lubakiak eraikitzerekin eta lubaki faltsuak ez erostearekin nolabait. Hirugarrenik, eta zuk aipatu duzu markoa dagoela jokoan, uste dugu hirugarren egitekoa badela gaur egun, eta eska sakonduko dut honetan orain, baina olatu erreakzionario izugarri bat dagoen kontestu batean, hirugarren egitekoa badela ikuspegi abertzale batetik, ikuspegi ezkertiar batetik, marko hori zuzenen lehiatzea, marko hori irabaztea eta marko alternatibo sendo bat eraikitzea ezkerretik eta ikuspegi abertzale batetik. Eta zuzen ere, bidaiderekin gure ahalegina hori izan da. Asko entzun dugu aste hauetan, baina bidaidek ez dio erantzuten gure egunerokoan ditugun beharrei, eta egia da. Bidaidek ez ditu jasotzen nahi bada herriz herri, auzo egin beharko genukeenaren inguruko zehaztapenik. Baina iruditzen zitzaigun prebioagoa zen zerbait egin behar genuela, eta zuzen ere hori da. Ezkerretik eta ikuspegi abertzale batetik gai honi begiratzeko marko bat zehazten saiatzea. Eta uste dugu behin hau eginda, eta gure ustez oinarri sendo bat jarri dugu azken aste hauetan, hurrengo pausua zuzen ere hori dela. Hasi beharko garela ere zehazten, baina orain nondik egiten da hau, eta ze bide jorratu behar ditugu. Baina uste dugu esan bezala oinarri hori jartzea funtsezkoa zela. Eta zergatik diot hau, kontuan izan behar dugulako operazio politiko global bat, mundu mailakoa eta bitarteko izugarriak dituena daukagula parez pare. Guk askotan esan ohi dugu, azken garaiotan eskuin muturraren edo internazional erreakzionario berri bat ari dela artikulatzen azken garaian munduan. Ziur asko Trumpen lehen legegintzaldian dagoeneko, ez dakit, hanka erakusten edo hasi zena, baina Trumpen bigarren legegintzaldioen hasirarekin zeratu dena. Eta uste dugu internazional erreakzionario horrek oso agenda argia daukala,
eta oso ondo identifikatuta dituela jo puntuan zeintzuk dauzkan, eta jo puntuan dauzka feministak, jo puntuan dauzka klima larrialdiaren kontrako edo aurre egiteko neurriak, eta jo puntuan dauzka nola ez migranteak ere, eta sektore zaurgarrienak azken batean. Beraz, agenda garbi bat daukate, eta baliabidek eta bitartekoa dituzte. Eta bitarteko horiek dira, noski, mundu mailako gobernu nagusi batzuk, dagoeneko estatu batuetan gobernatzen ari da Trump, Milei Argentinan, baina badute beste bitartekoa gure ustez, momentu honetan eta markoa jokoan dagoen kontestu batean, indar handia daukana. Eta hori da, plataforma digital nagusienetariko ugazabak edo buruzagiak beraien apustuaren nolabait konplizeak diela. Elon Musken kasuan evidentea da, gobernuaren parte ere badelako, kanpainan paper garrantzitsua jokatu duelako, baina Trumpen kargu hartze egunean han zeuden mundu mailako plataforma digital guztietako buruzagiak. Beraz, izugarrizko bataia kultural, ideologikoa egiten ari da eskuin muturra, eta ikusten ari gara zoritxarrez horrek eragina daukala, bai eskuinean eta bai ezkerrean. Eskuina ikusten ari gara nola are eta gehiago eskuineratzen ari den, baina ikusten ari gara zoritxarrez ere ezkerreko mugimenduetan ere, diskurso horietako zenbait ideiek, badaukaten barneratze maila bat. Ikusi dugu adibidez Alemanian, Die Linke alderdian eman den estizioa, bihar dira hauteskundeak eta ikusiko dira emaitzak, ni baikorra naiz eta badiru Die Linkeri azken garaian inkesteke gorakada bat ematen dietera eta ikusiko dugu nola geratzen den hori, baina ezkerrean eragina daukan zerbait da, eta esango nuke zoritxarrez Euskal Herria ere ez dagoela hortik salbu, eta azken hilabete hauetan ikusi ditugu, komunikabideetan hainbat iritzi, ikusi ditugu kalean hainbat pintada, baina ikusi dugu gure koherrietan, gure familietan ere, horrelako diskursoek ze barrenatzen maila duten. Zentroetan uste dugu, gure ustez, herri honek badaukala aski gaitasun diskurso hori aurre egiteko. Eta erakutsi du bere historian zehar, baina erakusten du egunez egun. Eta horren adibidea, atzo bertan horretan, Voxen agerpen txiki baten aurrean nola herri hau, eta kasu honetan horretako herria, izan den kapaz, gutxieneko aldarrikapen herritar batzuen bueltan, herritarren gehiengo bat artikulatzeko, eta Voxen aurrean kasu honetan, herri oso bat aurrean jartzeko. Beraz, uste dugu, Euskal Herria ez dagoela salbu, zalantzari gabe, baina Euskal Herrian badagoela aski gaitasun, nolabait ikuspegi erreakzionario hori ere aurre egiteko. Eta azken ideia bat, markoari dagokionez, honi lotuta maila batean, eta da, uste dut, laugarren eta azken egitekoa, esparru honetan badela hain zuzen ere, diskurso erreakzionarioen aurrean, agenda nazional eraldatzaile bat maigainean jartzea. Alegia, uste dut herri honetan dauden gaitasunek, nolabait, fasismoari aurre egitetik harago, ematen dizkigutela baldintzak, benetan agenda nazional eraldatzaile bat martxan jartzeko, feminismotik, ekologiatik, sindikalismotik, euskagintzatik eta beste, nolabait horren aurrean gehiengo oso bat artikulatzeko agenda eraldatzaile eta nazional horren baitan, eta uste dut hori indartzea eta hori nolabait lehen lerrora ekartzea izan behar dela gure egiteko aurrengo urteetan. Markoaz hitz egin digu Xabik, Olatz, aipatu digu oro har nazioartean dagoen joera erreakzionarioa, baina baita Euskal Herrian izan baditugun aukera horiek ere, zein da markoaren lehia horretan ezker independentismoak izan beharreko begirada? Bai, egunon lehenengo, funtsezkoa da, galdera hori ulertzeko bidaideren kontestuan egin dugun bai gogoeta eta bai egiten dugun proposamena bera ere ez. Izan ere, jatorrita kulturaniztasunari begiradakioke ikuspegi desberdinetatik, eta ziurrena begirada guztiak dira beharrezkoak, eta horrekin diskurso eta praktika askotarikoak ere bai. Baina, pixkat Xabik iradoki du, gu ezker abertzalea gara, gu ezkerreko independentismoa gara, eta hortik begiratzen diogu guk errealitate horri. Gure misioa da Euskal Herriaren askapen prozesua bururaino eramatea, eta herri eraikuntzan eta herri eraldaketan urratsak emanez Euskal Herriaren biziraupena eta etorkizuna bermatzea. Hortaz, nazio zapaldu, ukatu eta zatitua garenaren kontzientzia horretatik,
geure ezaugarrietatik eta geure beharretatik alde batetik begiratzen diogu, eta beste alde batetik baita ere herritar guztiok eskubide eta bete behar berdinak izan behar ditugunaren konbentzimentutik. Hau da, bietatik eta bietatik batera begiratzen diogu guk errealitate honi. Laburbilduz, garenetik, daukagun egitekotik eta gure proiektu politikoari lotuta begiratzen diogu. Hori da gure begirada. Eta begirada horretatik gure posizioa definitzerakoan ez gara zerotik abiatu. Bai, bidaideen murgildu garenean, ez gara zerotik abiatu. 20. mendearen erdialdean ezker abertzaleak gogoeta eta eztabaida sakonen ondorioz hartutako erabaki eta posizioa izan da guretzako orain oinarria eta abiapuntua. Hau da, Euskal Herrian lan eta bizi egiten duen oro dela Euskal Herritarra. Hori da guretzat oinarria eta hori da guretzat abiapuntua. Hori esan da, orain, orduan bezala, esango dugu, gure erronka da asmatzea nola erakarriko ditugun, eta hontaz ere pixkat Xabik esan du aurretik, nola erakarriko ditugun ahalik eta herritar gehien, eta berriz ere esango dut ahalik eta herritar gehien bai berton jaiotako zein atzerritik etorritako, bai gure askapen prozesora eta baita gure herri eraikuntza prozesora ere. Eta beti kontutan hartuta, lehen esan bezala, eskubide eta bete behar berak izango dituzten herritarrez osatutako Euskal Herria dugula helburu. Eskubide eta bete beharrak aipatu dituzu olatz, Euskal Herria eraikitzeko prozesu horretan, eta hor ezinbestean herritartasunaren korapiloari ere heldu beharra daukagu. Bai, askatu behar dugun korapiloa da, eta korapilo potoloa da. Herritartasunarena, paperena, zentralidade handia hartu duen gaia gainera garaiotan eta migrazio berriei lotuta. Eta korapilo potoloa da gainerako guztia edo gainerako guztiari eragiten diolako, gainerako guztia zeharkatzen duelako, eta askatu behar dugun korapiloa da, noiz eta Euskal Herritarrok geure herritartasun propioa ukatua dugunean, geure herritartasuna aitortua etzaigunean, bai? Hor gaude. Herritartasunaren aitortzak edo ez aitortzak eragiten dio bizi proiektu bat baldintza duinetan eraikitzeko aukerari. Kasuan eta gurera datozen hainbat pertsonei gertatzen zaie egun hori. Aitortza ez horretan eta paperak eukiezean, beraien bizi proiektua garatzeko oztopoz beteriko bide badute. Eta aipamen berezia egiten diogu bidaiden eta gaur ere ekarri nahi genduke ona emakume migratuen egoera, non desregularizazio testuinguru edo egoera horren baitan, sexu esplotazio eta pertsonen trafikoaren biktima nagusi bilakatzen diren, bai? Beraz, paperak behar dituzte gure herrira datozen pertsona horiek beraien bizitza garatzera, baina guk ezin dugu paperik eman. Eta guk, estaturik gabe, ezin diogu inori herritartasunik aitortu. Gu geuk ere ditugun paper eta agiri guztietan ukatu egiten da nor eta zer garen. Eta erregistratzen gaituzte toki guztietan frantses edo espainiar herritar bezala. Hori da daukagun egoera. Beraz, estuki lotua doa herritartasuna burujabetzarekin eta estatu propio bat edukitzearekin. Hori esan da, ez dugu inolaz ere esaten, estatu bat ez daukagun bitartean edo burujabetzarik ez daukagun bitartean ezer egin ezin dugunik. Gu bagara nor eta badugu nazio eta komunitate bat garenaren eta nortasun baten kontzientzia badaukagu. Eta komunitate horren eta komunitatearen parte izateko gonbidapena edo gonbitea egin dezakegu. Aukera berdintasuna eta denontzako eskubideen alde elkarrekin borrokatzeko eskaintza ere egin dezakegu. Inposatzen zaizkigun legeak eta inposatzen zaizkigun politikak eraistea aldarrikatzearekin batera, geure legeak eta geure politikak egin ahal izateko
burujabetza prozesu askartu beharra daukagu, eta prozesu horretara batzeko eskaintza ere egin dezakegu, herritartasunik eman ez badezakegu ere. Gonbidapena gutxienez egin beharko genukela alegia, ezta? Eta herri egiteko, Xabi, herritartasunaz gain kohesioa ere funtsezkoa da, eta honako hau esan zenuen gaur zortzin egin zizuten elkarrizketan duela aste batzuk. Herririk gabe ez dago estaturik, eta kohesiorik gabe ez dago herririk. Beraz, kohesioa eraikitzea determinantea da prozesu independentistan. Kohesioa nondik eta nola? Bueno, nik uste badela aurrean dugun erronka nagusiena, ziur asko, ez? Eta horri lotuta lehen baieztapena, igual obiedade bat da, baina nik uste merezi duela esatea, guk ezin dugu ontzat eman getoz osaturiko lurralde bat izatea gurea, ez? Getoz osaturiko lurralde bat, agian lurralde bat izango delako, baina herri bat ez delako izango, ez? Eta zentu horretan gure ustez estrategikoa da jatorri eta kultura ezberdina ditugun herritarron arteko harremanak areagotzea eta zubiak eraikitza, ez? Lehen aipatu duzun bezala, bidaideren inguruko aurkezpenak ditugunean herrietan, hau izan da ziur asko gehien atera den ideietako bat, ez? Nondik eta nola jorratu bide horiek, nondik eta nola eraiki zubi horiek, eta nondik eta nola eraiki harreman horiek, ez? Eta zalantzari gabe gure ustez, datozen urteetan, Ezker Abertzaleak eremu honi dagokionean izango duen erronka nagusia hau da. Hain zuzen ere, gure auzoetan, gure herrietan, bizitza sozial eta komunitario osoa elkarrekin pentsatu eta elkarrekin eraikitzeko bidea jorratzea, eta zentzortan gaur egun existitzen diren segregazio isilpekoak eta kasu askotan ezain isilpeko guzti horiekin amaitzea, ez? Asko aipatzen da hezkuntzan dagoen segregazioa, baina segregazioa gure herriko plazetan ere nabarmena da, tren estazioetan edo autobus geltokietan, ez? Zentzortan beraz, nolabait kohesioa eraikitzeko egitasmoak eta proiektuak garatzea lehentasunezko izango da hurrengo urteetan, ez? Eta zentzu horretan, bidaiden proposatzen dugu kulturartekotasunaren ideia, ez? Kulturartekotasunak gure ustez izan daiteke bide bat, edo kulturartekotasunak eman dezakelako bide bat kohesio hori eraikitzeko, ez? Kulturartekotasunak hitzak berak dion bezala artekotasun bat bilatzen du, elkarrekintza bat bilatzen du, guztiongan jartzen du fokua, eta beraz guztiok mugiaraztea eskatzen du, ez? Baina gure ustez kulturartekotasunaren eredu propio bat landu behar dugu Euskal Herritik, edo beste modu batera esan da, kulturartekotasuna ere Euskal Herritik garatu behar dugu, eta beraz garatu behar dugu estatu batek eskaintzen dituen, babes egiturak ez dituen, eta hizkuntza eta kultura gutxiagotuak dituen nazio baten begiradatik, ez? Eta beraz, gure ustez, kulturartekotasun horrek euskera izan behar du ardatz, edo euskerak herritar berriak, eremu berriak eta espazio berriak irabazteko estrategiak pentsatzea da gakoa kulturartekotasun horretan, ez? Eta zentzu horretan, ekarri nahiko nuke atzo bertan, ez dakit ikusteko aukerarik izan duzuen, bestela gonbidapena ikusteko, atzo bertan Diana Urreari, Kolonbiar Euskal Herritartuari, esateagatik, Kolonbiako gobernuak sari bat eman zion, giza eskubideen alde, arrazakeren kontra eta kolektibo zaurgarrien defentsan egin duen lanagatik, eta bertan gauza asko esan zituen, esan bezala ikusi ez baduzue merezi du ikustea, 2 minutan guztia oso ondo esplikatzen duelako, bertan esan zuen komunitate irekiak izateak ze garrantzia daukan, eskubideak ditugula bai gure jaioterria den urraldean duinki bizitzeko, baina aldi berean eta badugula eskubidea ere migratzeko, eta bi eskubideak izan behar diela onartuak, eta esan zuen, edo gonbidapen bat egin zien, ez, migratzen duten persona guzti horiei, migratzen duten urraldeko hizkuntza eta kultura besarkatzeko nolabait, ez. Gauza asko esan zituen, baina gauza guztien artean, aipatu zuen momentu batean, nola egiten dugun, edo pentsatu beharko nukela, nola egiten dugun identidadea zubi izateko, ez? Norberaren urraldeko identidadea, hizkuntza, kultura zubi izateko. Eta uste,
hori dela gure erronka. Alegia, nola egiten dugun Euskal Herrian, euskera, euskal kultura, gure nazio proiektua izan daiten zubi bat, bai bertako herritarrontzat, naiz kanpotik etorriko dienentzat, ez? Eta zentzu horretan ustegu horrek eskatzen duela ere gure herriaren analisi zorrotz bat egitera. Zentzu horretan kontuan hartu behar dugula ere, zalantzarik gabe euskera etorkinei hurbiltzea gure egitekoa den heinean, kontuan izan behar dugula zein den gure herriaren realitate soziolinguistikoa. Eta zentzu horretan ulertu behar dugu guretzat nolabait Ondarrun edo Bilbon euskeraz bizitzea nolabait erreztasun berdinak ez dituen bezala, euskera etxetik dakarrenarentzat are zailagoa bilakatzen dela, segun eta nola datorren. Beraz, hori kontuan hartu behar dugula, eta kontuan hartu behar ditugula ere denborak. Kontuan hartu behar dugula nola persona bat, ziur asko, datorrenean, herri batera, eta gainera datorrenean, oztopo legal, ekonomiko eta humano ugari pasata, lehen urgentzia ez daukala ziur asko bertako hizkuntza ikastea, baizik eta ziur asko bere bizitza duintzea izango dela bere lehen erronka edo egitekoa, eta hori behin bermatuta ziur asko emango duela urratsa nolabait gure hizkuntza, gure kultura ere ikasteko saltoa emateko. Beraz, kontuan hartu behar dugula realitate soziolinguistikoa, baina kontuan izan behar dugula ere denborak eta denbora daudela, eta denborak ere kontuan hartu behar ditugula. Baina hori esan da, eta hemen guk uste dugu merezi duela geldialdi bat egitea, ezin dugu ontzat eman, eta honetan zorrotzak izan behar dugu, ezin dugu ontzat eman euskeraren ezintasunak migratzaileen bizkar jartzen dituen diskurso hori. Azken aldi honetan Euskal Herrian asko entzuten ari garen diskurso hori. Zalantzarik gabe guk ere badugu euskerak eta euskalduntzeak oro har bizi duen geldialdiaren inguruko kezka. Eta, de hecho, orain bidaide proposamena egin dugun bezala, orain 4 urte arnaz berritzen proposamena egin genuen, eta bertan jaso genuen, gure ikuspegitik, euskalduntze prozesua bizkortzeko bideak eta moduak nolakoak izan behar diren, baina gure ustez, esan bezala, ezin dugu ontzat eman euskeraren egoraren nolabait ardura migratzaileen bizkar jartzen duen diskurso hori. Gure ustez euskararen arazoa delako mendeetan Frantziar eta Espainiar estatuengandik jaso duen jazarpena, gaur egun ere Espainiar eta Frantziar estatuetan aplikatzen diren legediak eta aplikatzen ez diren hizkuntza politikak, euskararen arazoa da, oraindik ere euskararen lurralde osoan ez dela ofiziala, euskararen arazoa dira euskalduntzen ez dituzten hezkuntza sistemak eta komunikabide esparru bat, edo euskaraz funtzionatzen ez duten administrazio publikoak, hori guztia eta askoz gehiago dira euskaren arazoak, baina inundik inora ez dira migratzaileak. Kontestu horretan, zalantzarik gabe, migratuak ere, edo gure herri etorri berri diren horiek ere, euskara hurbiltzea zalantzarik gabe erronka bat da, erronka izugarria da, eta lehen aipatu dudan bezala, gure egiteko nagusienetariko bada. Baina ez ezagun fokua desbideratu, ez getezen erratu, eta ez dezagun errua dagoen edo ez dagoen tokian ipini, eta Euskal Herriaren inguruko kezka ditugunean, izen ezagun gehiago hizkuntza politikez, eta fokua jarra ezagun horiek aplikatzen ez dituztenengan, eta beraz, nolabait, aldarrikatze batetik guk maiuskulaz hizkuntza gatazka, espainola eta frantsesa, inposatu nahi diguten horiekin daukagula. Eta amaitzeko kulturartekotasunarekin, esango nuke aldi berean, dramatismo hori gabe bizi behar dugula prozesu guzti honetan euskera eta euskal kultura ere nolabait eraldatu edo birkonfiguratu ere egingo diela. Zalantzari gabe, orain 500 urte euskera eta euskal kultura zena eta gaur egun dena ez da gauza bera, eta inolako zalantzari gabe, hemendik 50, hemendik 100 urte barru euskera dena eta euskal kultura dena ez da gauza bera izango inondik inora ez. Definizioz, kulturak eta nazioak proiektu amaigabeak direlako, etengabeko eraldaketa prozesuetan daudenak, eta beraz, eta gure ustez egon bitez, hain zuzen ere eraldaketa prozesu batean edo prozesuetan daudelako, bizirik daudela, esan nahiko duelako, eta beraz, bide hori jorratu dezagun. Eta kohesioarekin amaitzeko, azken dei bat, eta dei hori da, irekiduraren aldeko apustu bat egitea.
Azken aldi honetan ere bai, edatzen ari delako diskurso bat edo jarrera bat, nolabait, posizio defensiboak hartzearen aldarrikapena egiten duena, ez? Ixtearen aldeko aldarrikapena egiten duena, hori posible baliz bezala, lehenik eta behin, baina ixtea izango baliz bezala zerbaiten iraupenerako bermea. Guk uste dugu kontrakoa, ez den ere iraupenerako bermea izatekotan irekidura hori izango dela, eta are gehiago. Azkeneko hamarkada hauetan zerbait ikasi badu gure herriak, bada, irekiduraren aldeko apustua egin duen aldiro, bere garapena bizkortu egin dela, ez? Eta hau nahi baldin baduzue modu adibide batekin edo islatzeko, orain gutxi, isa sare sozialean ikusi nuen esaldi bat hola ziona, ez? Aukeratu behar dugu harrera herria izan edo euskal herria izan, baina biak ez dira bateragarriak, ez? Hau guztu du justu kontrakoa dela, alegia gure herrira 25.000 persona urtero etortzen diren kontestu batean, harrera herri izatea lortzen ez badugu, ez gara herri izango eta ez gara euskal herria izango. Beraz, uste dugu, esan bezala, irekidura hori izango dela izatekotan gure herriaren biziraupenerako bermea. Euskal Herria izateaz, kulturartekotasunetik eta irekitasunetik hitz egin diguzu, Xabi, eta horre ezinbestean, estatu propio bat duen Euskal Herriaz ere hitz egin beharko genuke, estatu propiorik ez izatea baldintzatzailea da gai honetan ere, behin baina gehiagotan aipatu duzu solasaldian, zer dakar horrek? Zalantzari gabe. Azkenean gaur egun gai hau agendaren erdigunean baldin badago mendebalde guztian, esan nahi du, estatu batek dituen babes egitura guztiak dituen edozein herrialderentzat hau erronka handi bat dela, eta are erronka handiagoa da, edo erronka hori kolosala da, zalantzari gabe, estatu egiturarik ez daukan nazio zatitu eta ukatu batentzat. Eta guk uste dugu dimensio hortatik heldu behar diogula, eta beraz horregatik hain zuzen ere aldarrikatu behar ditugula eta eskuratu behar ditugula burujabetza eta botere politikoa, migrazio politikak egiteko ere bai. Alegia, beste esparru askotan aldarrikatzen ditugun bezala, eremu honetan ere aldarrikatu behar ditugula migrazio politikak, eta aldela, burujabetza hori eskuratu behar dugula, gure eredu propioa martxan jarri ahal izateko. Eta hau diogu, askotan, azken garai hauetan, Espainiar estatuan nagusiki, Junsek planteatu izan duenean, iriki da eztabaida edo zabaldu da eztabaida, eta kasu honetan Junsek aldarrikapen hori lotu izan du, neurriak zorroztearekin eta kasik jarrera defensiboak planteatzearekin. Eta zalantzarik gabe gure eredua ez da hori, eta gu ez gaude horrekin ados, baina horrek ez esan nahi inundik inora eredu bakar bat dagoenik, edo horrek ez esan nahi gure ustez inundik inora hori aldarrikatzari utzi behar diogunik. Kontrakoa, esan bezala, gure bezalako estaturik gabeko nazio batentzat funtsezkoa da burujabetza politikoa eskuratzea, baina zertarako. Eta gure ustez 3 gauza nagusi egiteko. Lehenik eta behin gaur mintzagai izan dugun harrera hori behar bezala egiteko baldintzak eta baliabideak izateko, gaur egun oso urria dien horiek izateko. Bigarrenik, inklusio sozioekonomikoa bermatzeko eta olatzelen aipatu duen bezala, eskubide bete behar eta aukera berdinak izateko guztiok, eta aldenean, bazterketa sozialarekin eta pobreziarekin amaitzeko, kontuan izan behar dugulako, datu guztien arabera, noski, Euskal Herrian gaur egun, bazterketa soziala eta pobrezia gehien bat, migranten poltsan edo pilatzen dela. Eta 3. behar dugu burujabetza politikoa, zalantzarik gabe, migrazio politikak eta jatorri eta kulturalizasuna kudeatzeko eredu propio, demokratiko eta aurrerazale bat garatzeko, zeina kontuan izango duen gure herriaren realidade konkretua, alegia hizkuntza eta kultura gutxiagotu bat, hezkuntza sistema propio bat, sistema produktibo eta lan esparru konkretu bat, eta zalantzarik gabe, Frantziar eta Espainiar estatuen legediak ez bezala ikuspegi antirrazista bat ere izango duen. Beraz, hori hortako guztirako behar dugu, baina esan bezala guretzako funtsezkoa da, eta erdigunean jarri behar dugun aldarrikapena da, burukabetzaren eskaera hori migrazio politikak egiteko ere bai.
Xabik, burujabetzaz eta politika propio ez hitz egin digu olatz. Ezker independentismoak badu zer egin burujabetza osorik izan ezarren, bai erakundeetatik eta bai herrigintzatik edo arlo komunitariotik ere. Zer eta nola egin beharko genuke? Bai, Xabik, desente ondo kokatu du zein den gure egitekoarentzako markoa bera. Beraz, gure egiteko politiko instituzional eta komunitario guztia zeharkatu beharko duela gai honek ere esan du, bai? Beraz, eremu eta gai guztietan txertatu beharko dugu etengabe ikuspegi kulturarteko eta inklusibo bat. Bai, politika publikoak pentsatu eta gauzatzerakoan eta berdin eskuhartze komunitariorako estrategiak definitzen ditugunean ere bai. Guk bidaiden, Xabik hainbat gauza aurreratu ditut eta iradoki ditu nik azpimarratu egingo ditut, bidaiden 4 ildo estrategiko proposatzen ditugu. Lehen esan dut, errealitate honi ikuspegi desberdinetatik begira dakiokela, eta seguru beste egiteko eta gai asko ere badirela, baina gu guretik, eta lehen aipatutako gure begirada horretatik 4 lehentasun planteatu ditugu. Lehena da, behin baino gehiagotan aipatzen ari garen harrera. Euskal Herria harrera herri bilakatzea. Hemen badago egiten ez den zerbait, oro har, gure herrian da, gurera datozen pertsona guztioiei esatean nora datozen. Euskal Herria datozela, hemen hizkuntza badaukagula, hemen kultura badaukagula, minorizazio egoera bat bizi dugula, eta beste hainbat gauza, bai? Beraz, hori bada harreran egin beharreko lehen gauza bat. Horrekin batera, gurera etortzeko pertsona askok bide luze, bortitz eta gogorrak egiten dituzte oztopoz beteriko bideak, eta ona iristen direnean, faktore desberdinengatik, tartean papelen faltagatik eta areta oztopo gehiago eta zailtasun gehiago topatzen dituzte bertan kokatu eta hemen bizi proiektu bat eraikitzen hasi ahal izateko. Beraz, badagokigu babes egitura publikoak eraikitzea eta hau batez ere udaletatik egingo litzateke, baina lehen Xabik aipatu du ere gai honek edo errealitate honek duen dimentsioa eta neurria hartuta, seguruena instituzio desberdinen arteko elkarlana eta estrategia partekatuak ere beharko ditu. Baina harrera sari garela, gure ustez, harrera ez da soilik instituzioetatik egiten den zerbait edo egin behar den zerbait. Gure ustez, harrera egin behar da gure bizitzaren eta gure gizarte esparru guztietan. Harrera egin behar da eskolan, eta egiten da maiz, harrera egin behar da eta egin daiteke elkartetatik, auzo elkartetatik, kultura elkartetatik, euskara elkartetatik, harrera egin daiteke euskaltegietatik, harrera egin daiteke kuadrilletatik, harrera egin daiteke esparru askotan eta harrera egin behar da esparru askotatik. Gure ustez egiteko komuna da harrera eta ardura partekatua behar du izan harrera egiteak. Baina badira, gure herrira bizitzera etorri baino, gure herria igarobide daukaten personak. Hau da, gure herritik pasatzen diren personak beste nonbaitera, beste herrialde batera joan behar edo joan nahi dutelako. Horientzat ere, gure herria zatitzen duen muga inposatu hori eraisteko aldarrikapenetik eta borrokatik hasita, harrera eta elkartasun sareak eraiki behar dira. Igaro bide hortan, pasabide seguru izan daitezen laguntzeko. Jada egiten den zerbait, bestalde, denok ezagutuko ditugu, Bidasoaldean, Hendaian, Irunen eta bar, martxan diren elkartasun eta harrera sare horiek, ez hori da gure ustez bidea. Bigarren hildo edo bigarren lehentasun bat, aukera berdintasuna eta inklusioa bermatzea. Pixkat iradoki du Xabik ere honen inguruan zerbait. Gurera datozen herritar pertsona guzti horiek beraien bizitza proiektu hori baldintza duinetan eraiki ahal izan dezaten,
bazterkeria soziala eta pobrezia gainditzeko baldintzak sortu beharko ditugu eta lan egin beharko dugu. Gure herriaren martxaren parte sentitu daitezen eta izan daitezen ere, elkarguneak sortu beharko ditugu. Segregazio egoerak aipatu ditu Xabik eta ondo esan du, beti segregazioa aipatzen dugunean denoi datorkigu burura hezkuntza, oso agerikoa delako hezkuntzan segregazioa nola eta non ematen den, baina segregazioa sistemarentzat inherentea den zerbait da, berea den zerbait eta behar duen zerbait denean esparru askoz ere gehiagotan ematen den zerbait da, naiz eta beti ez den hain agerikoa. Horren kontra edo segregazio egoera guzti horiek gainditzeko ere borroka egin behar dugu. Hemen ere gure ustez, inklusioa eta aukera berdintasunaren bermeari dagokionez, udalgintzak berebiziko egitekoa dauka. Naiz eta jakin badakigun, eta hemen akaso egongo zarete alkate ez dakit, zinegotzi edo udalgintzan ari zareten hainbat, naiz eta udalek maiz dituzten baliabideak motz gelditzen diren alako erronka bati ekiteko. Ez aizkielako ez lehitzen ez eskumen ez baliabide edo bitartekoak alakorik egiteko. Baina hori esan da ere, eta hala ere, gure ustez bere hurbiltasunetik, inklusiorako urrats sendoak ahalbidetu daitezke udalgintzatik, are gehiago komunitatearekin elkarlanean jardun ezkero. Hirugarren ildoa edo hirugarren lehentasuna arrazakeriaren kontrako lana eta mugimendua indartzea da. Badakigu arrazakeriak dimensio desberdinak dituela, arrazakeriak badu dimensio personal bat, ni neu, nire ikuskera, nire pentsaera, nire portaera, nire jarrerak, batzutan oso naturalizatuak ditugunak eta identifikatu ere egiten ez ditugunak, badu dimensio kolektibo bat eta badu dimensio instituzional bat ere. Arrazakeria egiturazkoa den zerbait delako. Arrazakeria adierazle eta zantzu guztiak identifikatzea eta salatzea eginkizun funtsezkoa da. Egin behar dugun zerbait da. Horrekin batera, eta lehen Xabik aipatu du herri kohesionatu bat nahi dugula, akaso kendu beharko genioke ja abizena, eta herri esaten dugunean ja guk ulertzen dugu herri bat, beraz, kohesioa dagoela, herri bat hori delako guretzat. Beraz, herri kohesioa edo herri bat nahi baldin badugu, azalaren koloreak markatzen duen bazterkeria eta zapalkuntza gainditu eta gure egunerokotasunetik eta gure praktiketatik desagertarazi egin beharko dugu. Eta laugarren ildoa oso azkar azpimarrak direlako, baina ez jerarkian garrantzia gutxiago duelako, hizkuntzari lotutako ildoa edo erronka da. Hau da, lehen Xabik ere desente hitz egin du euskararen inguruan, eta gure herrira datozen pertsona horiek euskarara erakartzea, baina berak esan duen bezala, erronka areta zabalagoa da guretzat euskalduntze prozesuarekin, oraindik gure herrian hainbat eta hainbat pertsona euskaldundu gabekoak ere badaudelako. Harrera egiten dugunean, esparru desberdinetan, lehen esan dugun bezala, harrera linguistiko bat ere egin beharra dago. Harrera linguistiko bat ere egin behar dago. Euskarara nola hurbildu eta euskarara nola erakarri eta euskaran nola eta ze prozesoren bidez murgilduko ditugun edo murgilduko diren gure herrira datozen pertsona guzti horiek ondo diseinatu beharreko zerbait da. Hezkuntza sistemak lan handia egin du, herritarrak euskalduntzean, orain ere gure herrira datozen, jatorri desberdinetatik datozen familien aurrak eta gazteak gure hezkuntza sistemetan sartzen direnean eta euskalduntzeko bide bat egiten dute. Aurreratu dugun guztia ukatu gabe, honezkero badakigu gure hezkuntza sistemek ez dutela behar bezala edo behar bezalako gaitasunik ematen hizkuntzari dagokionez, ez dutela euskalduntzen behar dan bezala, hor badago egitekorik, Baina hortik harago ere, eta prospekzio guztiek esaten digutenaren arabera, gure herrira datozen eta etorriko direnen 13%, kasurik onenean pasako denez,
hezkuntza formaletik, pentsatu beharko dugu, helduak izango diren gehiengo horri zer nolako eskaintza egin behar diegun euskarara hurbildu daitezen. Hor, politika publikoek asko dute egiteko, pedagogia ere egin beharko da, baina gero baliabideak eman behar dira. Gure herrian euskara ikastea ez da eskubide unibertsal bat. Gure herrian euskara ikasi ahal izateko ordaindu egin behar da. Euskalgintzak aspaldi planteatu duen aldarrikapena eta borroka da euskara ikasteko doakotasunarena. Eta borroka hori bururaino eramatea dagokigu. Euskara ikasteak denon eskura egon behar du. Denon eskura egon du. Baina jada hori ere maila batean motz gelditzen zaigu. Eta motz gelditzen zaigu gure herrian lan baldintza eta bizitza prekarioenak dituztenek, eta lehen Xabik esan du horrek bat egiten duela gehienean migrazio prozesuen ondorioz gurera etorri diren personen bizitzekin eta lanekin, lan baldintza horiek eta bizi baldintza horiek ez dute askotan aukerarik ematen guk euskalduntzeko egiten ditugun eskaintzen ordutegiekin eta agendekin, bai? Zaintza lanetan dabilen emakume batentzat bereziki zaila da euskaltegi batean, ordutegian, autu bat egin ahal izatea bere burua euskalduntzeko naiz eta horretarako borondatea eduki. Beraz, hemen ere badugu zer pentsatu eta zer egin. Lau lanildo nagusi marraztu dizkiguzu Olatz, eta orain amaitzen joateko, horrekin batera badugu beste zeregin garrantzitsu bat ere, ispiluaren aurrean jartzea, gure ertzak arakatzea, eta bidaide bada horretarako konpromiso bat, ezta? Bai, egia da, orain arte Xabik eta biok esandakoak ez duela egiteko edo egoera errez bat islatzen. Oso konplexua da daukagun errealitatea, oso konplexua da gai hau, eta hortaz jabetuta abiatu ginen jagu bidaide pentsatzen eta lantzen hasi ginenean. Hori esan da, eta gure kontraesanen jabe izan da ere, bidea egitea besterik etzaigula gelditzen argi ikusi izan dugu. Euskal Herria aldatu egin da, Euskal Herria aldatzen ari da, eta Euskal Herria are gehiago ere aldatuko da, eta hori onartu beharra dago. Eta jokaleku horretan jokatu eta gure askapen prozesua azkartu eta Euskal Herri berritu bat eraiki behar dugu. Beraz, gure buruak eta gure mugimendua ere interpelatuak sentitu behar ditugu, historian beste momentu batzutan bezala, beste behin ere urrats bat aurrera emateko. Aurreko mendeko migrazio prozesuan eta hau esan dugu egin ditugun aurre aurkezpen guzti horietan ere bai, eta esango dugu berriz ere idealizatu gabe eta autokonplazentziari gabe, baina garai hartan esan genezake lortu genuela hegoaldera gutxienez Estatu Espainoletik, lurralde desberdinetatik etorri ziren pertsona horietako batzuk eta haien ondorengo desente gehiago gure mugimendura eta gure borrokara batzea. Beti dugu txiki horren adibide eta horren erreferente, baina ziur hemen denok gu geu, hemen gaudenok edo hemen gaudenotako asko, edo gure herrietan ezagutzen ditugula halako adibide desente. Baina egungo migrazioetatik gurera datozen pertsonak gure borrokara eta gure mugimendura batzeko denbora beharko da, eta denbora baino aurrelan asko beharko da. Aurrelan asko beharko da. Halere, eta berriro ere, azpimarratu behar dugu, lehen Xabik esan du, bai gure herriaren eta bai gure proiektuaren etorkizuna honi lotuta datorrela ezinbestean. Kontua ez da ordea posizio bat hartuta hor goxo geratzea. Gogoeta hau guk egin dugun gogoeta hau abia puntua da, eta orain hemendik aurrera egingo dugun horrek, eta egingo dugun bideak, eta abian jarri behar dugun prozesuak hartzen du garrantzia. Bidaideren hasieran esaten dugu ikuspegi patriarkalak zeharkatzen gaituen bezala, ikuspegi mendebaldarrak ere zeharkatzen gaituela. Eta abia puntu hori argi izan da, Ezker Abertzaleak ere bere burua berrikusteko beharra eta ardura badaukala
aipatzen dugu eta argi dugu. Eta hori ez da berriz ere txosten baten idazten den zerbait. Hori da horren kontzientziatik abiatu behar den eraldaketa pertsonal eta kolektibo batetarako prozeso bat abian jartzea feminismoarekin egiten jarraitzen dugun bezala. Bai? Bidaiden diogu dekolonialismoaren teoriei jarraiki, Euskal Herritarrok mundu sistemaren baitan gure kokalekua zein den argi izan behar dugula. Gu gizarte mendebaldarra gara, lehen mundua deitzen den horretan kokatuta gaude, Europaren erdian kasi kokatuta gaude, eta horrek munduaren hegoaldean kokatuta dauden herrialdeekin alderatuz pribilegioak ematen dizkigu. Beste herrialde horietan pertsona, lurralde eta baliabideen xahutzeak edo xahutzen ondorioz pribilegio batzuk baditugu. Guk izaten dugu bidaiden herri bezala ez garela kolonialismoaren arduradun ez da errudun ere, baina bai bagarela onuradun eta horren kontzientzia argi izan behar dugula. Hori esatearekin batera, esaten dugu baita ere, bagarela herria mendeetan, mende luzeetan zehar kolonialismo saiakera desberdinei aurre egin behar izan diena eta borroka hortan jarraitzen duena. Eta saiakera etengabekoi aurre egiten jarraitzen duen herria ere bagarela. Beraz, hori da gure kokalekua. Eta hortik ekin behar diogu bai gure egitekoari eta baita geure buruaren berrikuspen horri ere. Sortuk, bidaideren markoan, Izarok esan duen bezala, konpromiso hori hartua du dagoeneko. Prozeso hori pentsatu eta garatzekoa ere bai. Espero dugu hemen gaur bildugaren guztiok eta gaur hemen kabitu ez diren beste hainbeste ere bidean elkarrekin edo eskutik jardungo dugula. Ederki, etxeko lan honekin amaitu beharra daukagu solasaldi nagusia. Orain argazkia, familia argazkia aterako dugu, familia edo ekipo argazkia aterako dugu Bastero atarian, merezi duelako honek argazki eder bat, beraz, Irribarre Zabalbana behintzat eskatuko dizuet. Eta jarraian, esan bezala, 5 esparrutatik gaiari begiratzeko aukera izango dugu azpi solasaldietan, karpetetan duzue bakoitzaren tokia zein den, eta bukatzeko, Xabi eta Olatz, eskerrik asko bikote, egungo errealitatea aztertu diguzue, ezker independentismoaren egin beharrak, erronkak, aukerak aletu dizkiguzue, herri gisa ditugun hutsuneak, aukerak, horiek ere bai, eta bereziki bidau egiteko konpromisoa berretsi duzue. Eta bidaidek dioena gogoratu zitxiko dute saio hau, bizlariek solasaldian azpimarratu dute moduan. Hemen bizigaren eta lan egiten dugun guztio gara, Euskal Herri askearen porturainogoko bidaide, geure amets, hizkuntza eta kultura. Eta bide horretan, ez du axola nondi gatozen, ezpada noragoa zen. Eskerrik asko.